2015ak 8 egun bete ondoren aurkeztu dizkigu udal gobernuak bere aurrekontuak gainontzeko taldeei. Hau ez da serioa, gainontzeko erkidegoko hiriburuetan eztabaida hau egina dago, baina Donostian ez. Donostian ondo joan da ere, martxora arte ez dugu aurrekonturik izango. Eta hau ez da normala. Gutxiago oraindik maiatzean hauteskundeak izan da eta gobernu honen ibilbidea agian maiatzeraino bakarrik ailegatuko danean. Bestalde edukinari begiratuaz ikusten dugu behin eta berriro 3 urtetan zehar aurkeztu dizkiguten diru-sarrera berdinak jasotzen direla, ez dituztedako lortu, eta baita ere inbertsio asmo oso antzekoak, ez dituztedako egin. Horrek guretzako oso argi adierazten du zein dan udal gobernu honek eskaintzen duen sinesgarritasun maila. Eta gure aldetik, aurrekontu hauei erantzuna emateko orduan, argi adieraziko dugu zein izan dan denbora guzti honetan izandako jokabidea.